sartu, bai. Hemendik, bai. Pasa, sartu. Kontuz harri honekin. Ez dakiz ere egiten duen hemen, baina ez du askori laguntzen. Tira, hemen lasai egongo gara, eseri alduzun lekuan. Barkatu, Barkatu, kakanazte hau. Izan ere, aurreko orduan, hirugarren mailakoak hitzetik hortzera izeneko joku batean aritu dira. Eta, tira. Esan didatenez, Euskaltegiko txoko guztiak ezagutzen omen dituzu, ezta? Osondo. Eta prezioak eta egutegia ere eman omen dizkizute. Primeran, beraz, ze maila dagokizun ikustea baino, ez zaigu falta. Nik alfabetatzen maila ikasi nahi dut. Hemen jartzen duenez ordea, 5 maila egin dituzu. Bai, baina nala eta guztiz ere nik ez nahi dut beste maila nahi. Eta 5. mailatik alfabetatzen mailara pasan nahi duzu, ez ote da askotxo. Pentsatzen dut, behar bada, goragoko maila batean zure izan eman da, gehiago aurreratuko duzunaren irudipena. Nahi duzuna esango duzu, baina nik ez nahi dut beste maila nahi. Atzera egin dezakezu ordea, baldin eta zuri apropos dagokizun mailan jartzen ez bazaitu. Ja, baina hori nire problema, nire arazoa da. Begira, zera gomendatuko nitukenik, begira, gure planen arabera. Eta zure txostena gainbegiratuta, garbi dago zuri dagokizun maila 6. dela. Baina, ze deritzozu, salbuespen gisa, 7. mailan jartzen bazaitu. Oso kurtso nola esaten da, martxosoa da. Mertxe da irakaslea eta benar ikasle guztiak txoratzen daude berarek. Uste dut ez duzula piperrik ulertu, nik ona euskara ikastera etorri naiz. Euskara ikastera jakina, baina beti ere giro umoretsu batean, giro goxo batean, hobeto egiten da lan, ez da? Ja, pero a mí todo eso me la suda, osea... Nola esaten da me la suda? Izarditzen dit. 5 axola, niri 5 axola. Baita niri ere. Zuk zertarako nahi duzu euskara ikasi? Hori oso galdera personala da. Personala? Hemen ez. Beraz, ezin didazu erantzun? Eta erantzun behar dut? Ez, nahi ez baduzu. Orduan, benetan jakin behar duzu. Hombre, zuri hobeto laguntzeko. Hombre, ez da euskaraz. Zu ona, zertara etorri zara? Nire honetik ateratzen duzun proba egitera? Ni ona euskara ikastera etorri naiz. Bai, baina, barkatuko didazu esatea, baina zu ez paizaude ordea alfabetat mailan sartzeko moduan. Probatu? Zer nola probatu? Nik ez dut proba egin beharrik. Baina ze karratuak zarete euskara irakasle guztiak, la hostia! Nik alfabetatzen maila nahi dut, nik ordaintzen dut eta hori nahi dut kafesnea, ez ebakia edo hutsa ez, nik kafesnea nahi dut alfabetatzen maila, ulertzen? Entxule bezala lata guztiz ere? Itxaron, momentutxu. Proposamen bat egingo dizut. Zuk niri. Alfabetatzen mailan zergatik sartu nahi duzun esaten badidazu... Eta baina ze jakin mino zera... Orduan, nik zu proba modura, beti ere proba modura, alfabetatzen mailan sartuko zaitut. Jode, baina ze kurita zarete euskara irakasle guztia, la hostia! Bueno, bai ala, zer? Bueno, bai, nik ere zuri nire arrazoia proba moduan esango dut zuri. Bueno, ez utzi. Uztazu. Zer? Utzi ez, uztazu. Uste didazu! Ez, zuk utzi esan duzu, eta nik esan dizut utzi ez, uztazu egokiago dela, Utzi esan beharrean, uztazu. Baina utzi gaizki dago? Ez dago, erabat gaizki, baina askoz ere egokiago litzateke uztazu. Baina utzi ez dago gaizki. Orduan, oraindik zain naukazula ea behingoz esaten didazun zure arrazoi hori alfabetatzen mailan sartzeko. Ez que pixka bat kurita zara eta... Zu etzinen ona ligatzera etorriko ez. Ikusten ze kurita zaren... Kurita, apaiza, neska, apaiza! Apaiza da eta kurita.
Beno, eta orduan zer? Esango didazu behingo zein den zure ditxosozko arrazoi hori, bai, ala ez. Nahi baduzu, bertso bat kantatuko dizut. Bertso bat? Bai, nire maila ikusteko. Ari naizela, alfabetatzen maila ikusten, non etorri da, maizu zorrotxa, nire habilidadia probatzen. Orain zu. Ez, ni bertso kontutan. Dena den, hor azento batean utz egin du. Jode, la hostia zara, Zer ba? Ezin duzu ezer positibo esan, nola gaten da, baikorra esan, ni hona etortzen naiz, bertso bat kantatzen dizut, eta zuk azentuan utz egin dudala, joder, ez gaudela finalean, la hostia! Bale, lasai. Komentario txiki bat baino ez da izan. Bai, baina ni lur jotzeko. Ez da horrela esaten. Barkatu. Eskerra kitxori ezagutzen duzu. Jakina, ezagutuko ez du, ez dakit zer nolako monstrua naizela pentsatzen duzu. Bueno, ni banoa hemen denbora galtzen ari naiz. Itxaron, favorez. Ze beldurra, ikasle bat ospa egin behar du, Ez ba, begira, ahaztu gara, ahaztu non gauden, ahaztu hitz egindako guztia, baina favorez eta mesedez eskatuko nizuke. Esaidazu behingoz, zein den zure arrazoi hori? Ni euskara jatorra ikasi Nahi dut edo nahi nuke. Hori, eta 6. mailan denak dira euskaldun berriz, eta ni euskaldun zaharrekin hitz egin nahi dut, ikasi nahi dut. Kaleko euskara hitz egin? Kaleko euskara. Bai, baina beti ere kaleko euskara hitz egin ahal izateko, lehenik eta behin ordea, euskara menderatzea izan beharko luke zure helburua. Ja, baina nik ez nahi dut izan maila altua. Nik ika hitz egin nahi dut, eta 6. mailan ez da ika hitz egiten. Itanoz hitz egiten ikasi nahi duzu beraz? Ez, nik ika. Bai, ika, itano azken finean, Bai. Baina hori zergaitik ez didazu hasieratik esan. Hori alda zure benetako arrazoia alfabetatzen mailara salto egiteko. Bai, salto. Baina hori txalogarria deritzot. Itanoa galtzear dagoen forma bada, herri txikietan baino ez da hitz egiten. Eta hori baldin bada zure nahia eta zure gogoa, ez dago arazorik ez horixe. Itanoa izlaria behar ditugu, bai. Oraintxe bertan apuntatuko zaitu. Bueno, ez hartu gaizkie, baina nik ez nahi dut izan da Juana de Arco. Euskara ikasi eta salbatu ozean por el forro, Lasai. Zuk ika hitz egiten duzu? Bai, jakina, herri txiki batekoa naiz. Jode, que folla! Ze gozada. Bai, ez herri txiki batekoa izatea, ala ika hitz egitea. Ez ika hitz egitea. Oso sexy da. Ez hartu gaizkie, baina benetan oso sexy da. Dakalako gertutasuna da, gogorra, sendoa, mardula, zuzen animalia, osea, oso fuertea da. Horregatik nahi dut nik ikasi. Eta zu bikotea baduzu. Baina ez galdeketa mota da. Zuk esan. Bai. Bueno, oraintxe bertan ez. Eta nola esaten da, larrua jo, ez? Zuk egiten duzu larrua jo euskaraz? Bueno, ni egisani horretan ari naizenean, mingaina erabili bai, baina, hitz egin egia esan, badakizu, Eta ika? Nola ika? Larrua jotzen ari zara eta egiten duzu, itanoa. Gertatzen dena da, nire bikotekideoia Valladolidekoa zela eta ez zuela asko ikasi. Eta orduan zuk noiz erabiltzen duzu itanoa? Kuadrillakoekin. Hori pekatu mortala da, Nik ez nahi dut, larrutan joika egin gabe, osea. Me pone? Bueno, nik zuri esan dizu nire arrazoia orain zu tratua, bete. Bai, gertatzen dena da,
Ez zaidala oso arrazoi, Ez da arrazoi nahikoa, Txuse zara, RH-ne batiko. Nik ez dut horrelakorik esan, Ala bai. Bai. Gertatzen dena da, itanoa praktikatu egin beharko duzula. Itanoa praktikatu egin beharko... Dun. Entzun! Didan! Ai, segi. Zer gehiago esan behar, Dina! Benetan ari intunan! Intonan. Segi. Etzakinat! Hau zerretik ez ginen! Leheno egiman! Ai! Zer? Ari hau! Arri madarikatu amin hartu dut! Dut? Dina! Oita dinat. Geniñan, Geniñan. intunan, Intunan. ziotenan. Zio. Tapinue. Ai,